Zean lauak. Josean Arte historia garaikidean lizentziatua, zemalan, egin duzun zemalan, ezberdin ikusentzunezkoetan, gidoilari moduen, idazle moduen ere, badituzu poesia liburuak, gauza ezberdin asko, sortzelanarekin lotuta? Bai, gauza asko gustatu, eta gauza diferenteak egiteko aukera izan dut, eta gustora. Gauza batian espezializatua eta ez nahi sekula izan, eta gauza askotan ibili zalia izan naiz, eta niri horrek poza handia ematen dit. Eta komikiak egitea, edo poesiak idaztea, edo pelikula bat egitea, edo erakusketa bat antolatzea, edo kultur proiektu bat egitea, azkenean gauza beraren, ez dakit, maratila ezberdina dira. Eta oso ofizio erakargarria dira, oso pozgarriak. Lagun bat gehituko zaigu, ze izen, ze gonbidatu dakarzun? Arkaitzi, eskatu diot etortzeko konpainietea, asko miresten detelako, oso asko maite detelako, eta gainera idazle bezala asko miresteaz gain, uste dut gidoigile bezala oso lan apartako egiten dula. Badira beste idazle asko miresten ditu denak, baina gidoietan, edozein gauzetan ari dela, Arkaitzik badu zerbait berezia. Dala ipuigintzan edo novela gintzan, baina kantuak egiten, poesiak egiten, kantuekin eta irudiekin ez dakize moldatzen, eta izugarri malgua da. Ozein formatotan badauka beti zerbait berezia ekartzeko, eta zerbait ematen dio, ukitu bat ematen dio. Eta berarekin lan egin izan dut, bada erakusketa egin genuen Euskararen inguruan, eta orain dela urte desente, eta Arkaitzi eskatu nion laguntza, eta zoragarri izan zen. Arekin lan egitea, eta geroztik mantendu dugu harreman beroa, eta gauza hauetaz hitz egiteko iruditzen zitzaidan, oso egokia. Lagun eginen dizuen eilo basoak. Badakit zeren bila zabiltzan, eta ez dakizun gauza batez ohartarazi nahi dizut. Amesten duzun altxor hori indar izugarri batek zaintzen du, eta ni indar horren parte naiz. Josean historia apur bat eginez, historia asko gordetzen duen komikia atzien, iratik, ia 30 urte ditu. Historia luzea du, bai. Oain ia 30 urte, Juan Luisek sortu zuen irati, bere buruan zeukan personaje bat zan, egin zuen komikia, mugitu zen, eta lortu zuen Grenatek argitaratzea Espainian, garai hartan oso editore potentea zen, Frantzian erreferenteren nagusietako bada, Frantzian ere publikatu zuen, da Alemanian baitaren, eta eskatu zioten segitzeko, eta irati ziklo bat izan zedin, hola sezion pensatu hasidatik. Hori joan dela 30 urte. Garai hartan, genuen 1000 gauza elkarrekin, eta oso gertukoa ginen, eta eskatu zidan gioiarekin, gioia sarturatuko nintzen. Gehiegi zala, gauza gehiegi zituen, eta guztua zanion baietz, eta orduan, bigarren etorri zen, eta gero handik beste 5 urtera edo 3. atea zen, eta gero 10 urte pasa ondoren 4. Eta nik uste bidai hori edo historia hori antzeman iten dela liburuan, ze hasierako kapitulotik, hasierako historiatik 4. Ikusten diferentzia handia nabaitzen dela marrazkeran eta hazi iten dela izugarri Juan Luis marrazkilari bezala, eta hartzen duela iratik ere beste itxura bat, dan aldatzen da, kolorea digitala, beraren figurek pasatzen dira gauza karikatureskoago edo zea batetik errealistago batea, urte asko pasadia, eta urte horien emaitza ikusi iten da, aldaketa edo bidaia ikusi iten da. Eta distantzitik esaten gabiltzena, Josean zeposgarria izan behar dan zeuentzat bebai, gaur egungo begietatik ikustie, noiz hasi, ze bide izan zuen, momentu baten eskuragarri bestalako egon komikia, orain berriro filmaren arrakastarekin eta guztiarekin, lehenengo 3 hementxe batuta, 4. be Xabiroien dagoelako, dinot, ze bidai handi, zeuentzat bai sortzaile moduen? Bai, sorpresa handia, sorpresa azten da, Paulek gaina bere filma, bere errementari filma ikustea jun, eta atera ginean, eta gurtu genunean, da zorionak eman, da oso asko gustatu zitzaigun bioi ere, eta olizketan egin ala, eta esan zegoen, aizue, urrengoan eko nuke iratiren inguruan egin. Eltu ginean, harrituta, ez gero inundik ere, ez dakit, imaginature ingo, oso fan naiz, ez dakit zer, oso maitea de personajea, eta
Itzingo du, baino eskubideak emango utziko zenizkideak eta, tori, gu prez, gaina, pelikula bat bihurtzea, zuk aspaldinako komiki bat, gaina Paulen eskutik egitea, bueno, hori opari bada. Eta, bueno, gero pelikula etorri da, eta gero pelikularen arrakasta ikusita, editorek berriz, zergatik ez ura, esan dezun bezala urte askotan egon da aurtua, eta ezin zen arkitu, eta, bueno, berriro ere arekin arkitzea, oso bidei politi izan da. Berriro irakurri behar osorik, euskeratu inber gauza batzuk, beste batzuk erderatu, eta, bueno, guretzako, niretzako oso gauza ederra izan da, ikustea orduan indako lan bat, eta, bueno, aztuta edo zenuna, berriro bizirik da hola, eta ez da inbeste guk nola ikusten dugu nola ikusiko ete dute oain, ez? Oain irakurri gabe daukatenek, orduan irakurtzen ere etzekitenek, ez dakit, bestelako jende baten gana iritsi diteke, eta, bueno, jakin min hori oso gauza, zera da, oso pozgarria da. Ederra esan duguna, bizirik egoti historioa, pertsonaiak. Komiki egitea, iruditzen zait, zaila dala, testu inguru honetan, non jarriko gaitu iratik, azkenien, aintzinarotik erdiarorako tarte bat dalako, hor dokumentazio lan bat egon behar da, hor, irudimen asko egon behar da, eta bar, komikari dagokionez, pelikulari dagokionez, ere esanik ez bebai, eta egin duzue? Bueno, egia da, komikietan askatasun handiagoa daukazu. Askotan izan da, komikia dela pobreen zinea. Ze komiki batian zuk eozein gauza asmatu zen dezake. Eta eozein mundutara juntzin dezke. Eta egon ditezke, ez dakit, zenbat soldadu eta zenbat gudaroste eta zenbat izaki marabilloso eta egon ditezke koetiak eta danetik egon diteke. Gero pelikula batea joan behar olin badezu, produktoreak eta jende honek zen, aizu, a ber, nun gaude, zerta zaizeate, hori ja beste mundu batean sartzen zea, komiki bateko horretan askatasun osoa ematen dizu. Zaila komikia, gidoiak egitea da oso ofizio ederra, oso ederra eta oso zaila. Danian, komikian, zinean, erakusketetan, fin, danian. Hasieratik garbi izan duzulako, bigarren liburuan gehitu zara, proiektura, eta bai, historiari buruz bai, baina fikziotik. Bai, hori izan zen, hasieratik Juan Luisekin itzien una, Juan Luisen lana ezagutzen dunak oso garbi ikusiko du, Juan Luisek baditula, gozatzu buruan asko maite ditunak eta etengabe lantzen ditunak. Pirineoko zera hortan, inguru hortan, Nafarroako erresumaren hasieraiek lehuratzen du eta gero mitologia kontuak. Orduan, hiru horiek nahastuta sortu zuen mundu hau, baina lehenengo tomoan ikusten da gaina, badago alako borondate bat, alako nahi bat, Nafarroaren historiaren, Nafarroako erresumaren historiaren hasierak edo kontatzekoa baitare. Historia egitea baitare, ez? Eta nik zaren nion hazen, ez ezagun historiarik egin. Nik uste gaina historia egiteko komikiak ez diala, historia egiteko indezagun historia liburu bat. Zatik ez dugu asmatzen, zatik ez dugu egiten hor sartuta, mundu hortan, garaiaietan eta parajeoetan, baino historioa ez, historioak, guazen gurea pensatzea eta inori pensarazi gabe, hemen kontatzen ari geana da gure herriaren historia, Nafarroaren historia, da, guri bururatu zaizkigun kontuak, eta gero jendek ingo ditu bere loturak, ez? Eta, bai eskotan gelditu ginean, eta ikusten da nola gerotak gehiago, bigarren tomoan handik gauz asko zor zaizkio, lehenengoari itxin behar dituzu, hainbat eta hainbat ari, eta hori trabatu inberdezu, eta gerotak gehiago, gure terrenora, alegia, asmakizunera. Ekartzen dudan liburua, Kar Honore, elogio de la lentitud da. Azken bolada honetan gabiltz abiadura bizitzen, eta askoz be hobe da astiro ibiltzea. Hemen liburu honetan agertzen direz nun ibili behar direz astiroa. Eta astiroago ibili behar da, adibidez, lanean. Zuk ibiltzen duzuen moduen, dana, da batean egiten duzuen. Ziztu bizian. Askoz be hobea da astiro ibiltzea. Janarian gauza bera geratzen da. Hemen daukagu elementu bat diru esartu eta ataratzen duzu janaria. Baina gozatzeko askoz denbora gehiago behar duzu. Indabak zein direz gozoenak. Supermerkatuan erosten duzunak edo egiten duzun bezperan uretan sartu, egosi,
astiro, eta jan. Zer gure dozu? Sistu bizian bizi, edo astiroago bizi. Juan Luis eta biok nola ezagutu zineten, galdetuko dizut, besteak beste, esan dugu, largoiko hamarkadan kokatuko gara, historiaren hasiera horretan edo zeuek zelan alkartopatzen zareten, beste izen handi bat ere, aipatu beharko dugu, Juan Baberasategi, orduen geure umeagoak ginenak, zenbat lan, ze urte oparo izan ziren, gure hizkuntzari dagokionez, eta ikusentzunezkoetan, eta komiki gintzen eta bar, hor krisi bat badatorrelako gero, gaur egunari buruz begaldetuko dizut eritzia, baina non dago hasiera hori? Dudarik gabe Juan Luis eta Bilok ezagutzearen oinarrian eta Euskal Herrian komikiaren eta zinearen eta barazkien inguruan gauza askoren oinarrian Juan Baberasategi dago. Gauza asko dana ez zegoen egiteko. Eta Juan Bak oso garbi zeukan, bere mundua, marrazkien mundua zala, eta oso garbi zeukan bere bide personala eta bere sorkuntza lanak egin baino gehiago nolabait zortzula edo eneizula jendearen gana iritsiko zian gauza komertzialagoak, euskeraz beti. Orduan, marrazki bizidun esperimentalak egiten hasi izan, gauza zoragarriak, 2-3 minututako gauza zoragarriak, baino berak burua zeukan ez zine aretoetan, pantalla hundietan, euskal umeek behar dute produktu bat, estandarra nolabait, eta gaina kalidade hori emango duna, eta euskeraz izango dena, eta euskeratik pensatua, eta euskeratik sortua. Eta, bueno, han inguruan ginen. Eta orduan pelikulakin hasi izan, gero Kalabazatik Pontzia izaten bukatuko zen hori, komikiekin ere hasi izan, Lur editorialarekin batera Gabai Euskal Herriaren historia eta kontatzeko. Baditugu guk batzuk etxien. Eta Juan Luis ere tarte hortan zeon, eta, bueno, hortxe, hor ezagutu duen elkar. Esan didazu, Josean bada zeure gogoetatako bat bai. Euskaraz eskaintzie oso ondo dagoelako, baina euskaratik euskaraz ezberdina da bai, ezta? Euskaraz egina, baino, bai, Juan Baren lana eta Juan Baren kezkak ikusten balin badia, batez ere hasieran ze saio egintzun Euskaldunok gure kulturan genituen elementu horiekin gauzak egitekoa, ez. Eta hori jartzekoa jendearen biztan, jendearen eskura, bate bildurrik eta harrotasun guztiarekin. Esate baterako Lazkao Txiki, Fernanda Mezketarra, Kalabaza bera, humorezko personaje bat, maitagarria, ez dakiz zer eta Lazkao Txiki, eta uste oso gauza polita intzutela, ez? Nien itzan tarte hortan egon. Baina, bazun zera hori, kezka hori, ez? Eta, klaro, hori egin alizateko, nolabait fabrika bat antolatu behartzen. Marrazki bizidunak egin behar dira, hainbat marrazki egunean, eta gainera epeak hauedia, eta ezin da zailegon, eta komiki batekin, Gabai bezalako proiektu erraldoi batekin berdin. Zu jasotzen duzu komikia ez dakiz egunetan, handik ez dakizen bat egunetara bukatua behar duzu, gero beste batek kolorea eman behar diolako, beste batek errotulatu egin behar duelako, eta egon behar duelako, hori dana oso fabrika, oso lotua. Eta alde batetik oso estu ikasten duzu ofizioa, oso modu lotuan, baina beste alde batetik ikasten duzu ofizioa tailerrian. Ez, nire lan, sormen lana, ez fabrikan. Eta horrek ere, egiten du egiteko eta moldatzeko modu bat. Kotan pentsatu dut, ze berreskuragarriak diren, marrazki bizidun horiek gaur egun bebai. Zelan nik aspaldi ez dut ikusi, baina seguru baietz. Seguru baietz. Baina, ez dut ikusi ez dut aspaldi ikusi. Esan dakoa, historiatik transmisio lan hori duelako honek guztiak bai, eta azte baliogorra izan daiteken. Zelan bizi zen duten gero, gainbera hori, Juan Luisek hitzaurrean apurtxu bet hitz egiten du. Hor gero gainbera bat badau, eta komiki egintzari dagokion, ez? Bueno, 80ko hamarkada hortan, komikiaren boom bat izan zen, Espainian batez ere, Frantzian beti izan da oso importantea, eta komikizale guztiok elikatu gara Frantziako zeatik. Hori izan, la meka. Espainian egon zen, alako boom bat, aldizkari pilo bat egon zian, derrepente alako respetu bat sortu zen komikiarekiko, jende nagusiak komikiak irakurtzen zituen, bazeon bereizketa oso celebre bat, nik ez ditut TVOak irakurtzen, nik komikiak irakurtzen ditut. Baina, moda hortan eta ze hortan, zen txukuna komikiak irakurtzen zen, da TVOak zian gauzak kutrea. Bueno, en fin. Penagarria, baina, funtzionatzen zuen. Eta gero momentu batean, hori erorintzan. 80ko hamarkadan erorintzan. Gainea, bai Juan Luisek eta bainik, bakoitza bere aldetik, eta bere, Juan Baren fabrikatik, aldentzen joan ginen, beti mantendu izan dugu harremana, baina nork bere proiektuak eta garatzen zituen, eta ez da, autonomia, bakoitza bere bide hartu genuen. Orduan,
justo bere bide hartzen eginean komikiaren zera hori erortzen hasten da. Eta horregatik Juan Luisek ere esan behar izan zuen, lehengo bideak ez ditugu, eta Bartzelonara jun, Glenatekin hitz egin, Angulemara jun, Glenat Frantziarekin hitz egin, baina hori ere hemen askotan gertatu dana, oain baita ere, baina uste gauzak, pixka bat normalizatu ditugula, baina egileak hartu, bere indako lana hartu besapian, hartu trena, edo kotxea, edo dana dalakoa, segi lagun batekin Angulemara, frantzese jakin gabe ere, han sariatzen, saltzen saiatu, dana egin behartzun egileak. Sortu, saldu, ura dana kudeatu, eta nahiko heroikoa zen, baina Juan Luisek bide hori egin zuen. Eta ikuspegi honetan, Josean, ibiltzelako atzera begiratzen eta gaur egunera etorrita, TVOtik komikira oin eleberri grafikoa, deituko diogu. Eleberri grafikoen, ze sortzen lan zoragarri dauden, geupe artefaktuan izan dugu, euretako batzukin topo egiteko, plazer hori ez da, eta esamati historio kontatzeko beste formato bat, eta esan didazuna beste euskarri bat. Eleberri grafikoarenak igual badu zentzu pixka gehiago, segia da, pasageala formatu oso konkretutatik 48 orrialde edo 74 edo oso formatu itxiak, eleberri batea. Hor izan ditzake 30 orrialde, izan ditzake 300. Eta hor askatasun izugarria egon da eta dago. Eta hor sortu da berriro ere olde bat, komikia ekarri duna berriz ere dendetara, eta ekarri duna jendearen etxeetara, eta ez ja lehengo komikiaren irakurle fan ze hori, genuen hor mundu bat, eozein irakurlek irakurri dezake, gaur eleberrin idatzi bat, eta bihar eleberri marrazkilari bat. Hurbildu dira. Eta oso gauza ederrak, eta nik uste hain zabal, hain abaniko zabala ez dela inoiz izan. Eta gero oso gauza ederra da, hori euskeraz ere gertatzen nahi da. Eta azkeneko urtetan, egon da alako, goraldi bat, oso harrigarria eta oso eskertzekoa, eta sortzen nahi dira, gauza zoragarriak. Eta idazle ezagunak eta bere bidea inazeukatenak inguratu dira komiki egitera oso modu naturalian, barkaitz da kaso bat, oso nabarmena, eta Xabiroi aldizkariak indun lana, eta Xabiroi aldizkariak ekarri ditu, nola baita zeara, Unai Iturriaga, por supuesto, baina ekarri ditu komikietan eta gehiagin mugiltzen eztan jendea, baina aukera bat izan dutena, ez dakit Eider Rodriguez, Arantxa Iturbe, ez dakit asko dira, izan dutenak aukera bat edo konbite bat komikia ere egintzazu, ez? Eta sartu direnak mundu hortan, eta oso gauza, Jurre Uarte eta ekarri dituztenak, Iban Zaldua, oin hasi da ze bat argitaratzen, berez ez zianak idoigileak, eta ez komiki idoigileak, baina hori ere badago oain, beren abentura, sorkuntza abentura hortan aukera bada. Bidaiatzeko liburu bat, autore bat esango dut, idazlea suspense historio oso onak idazten dituelako Joel Dickerren edozein liburu. Korto Malteseren edozein komikitan, edo guztietan. Azken bora honetan gehienaren liburuatu nahuen prosa euskeraz, Juan Cruz Higuera Bideren Saltoka. Ama harri batean eserita. Inbutu itxurako espazio hartatik zerura begira, laminen ipuin bat kontatzen hasi zait. Haize bala batek adaskak astindu ditu, eta nik lamina ikusi igarotzen, seguru nagoela soineko urdin argiarekin. Josean, arkaitz bateko zaigu, elkarrizketara, zerbaitik gonbidatu duzu? Estima handia dio dalako persona bezala, eta estima handia dio dalako sortzaile bezala, eta konkretuki gidoigile bezala. Uste dut, nik ezagutu nuen denok bezala bere liburuak irakurtzen, eta bere ipuiak, eta gero bere poemak, eta errespetu handia hartu nion, eta gero ikusi nuen gioietara eta hasi zala inguratzen, eta horre oso ondo, eta iruditzen oso bidai interesantea, egin dituen gauzak oso onak iruditzen zaizkit, azkena laboarena hori iruditzen zait, paregabea, eta gero zinean baitare, eta beti gioietatik oso gertu, eta oso ondo. Gidoia gauza ederra, esan du, Joseanek, baina zaila. Gidoiak badauka zerbait askotan autosuntxipenera bideratutako artefaktu bat dela. Ez da novela batean bezala testu bat, gero irakurleak irakurriko duena, baizik eta beste zerbait egiteko aitzakia da, edo errezeta, edo
beti gidoilariak, uste Scott Fitzgeraldek esaten zuen, gidoilariak direla zinema munduko laborariak. Ereiten dute, baina gero ez dituzte sekula oturuntzara gonbidatzen. Hori apur bat aldatzen ari dela esan behar da. Baina egia da, askotan izaten dela lan ikusezina, edo Joseanek esan duen bezala, erakusketa batek behar du gidoi bat, komiki batek behar du gidoi bat. Gidoi asko daude, sinatu gabeko lekuetan, edo leku, ezain agerikoetan. Egia da, literaturarekin alderatuta beste traje bat jantzi behar duela gidoilariak. Hitzen pixua eta hitzak jartzeko modua ezberdina dela oso. Hau liburutegia sortu zen Labairugaz batera, eta Labairu sortu zen 3 hankagaz. Euskera, euskal kultura eta liburutegia. Segaiti liburutegia, euskal kultura eta euskera lantzeko eta ikerketa egiteko bibliografia behar zalako. Hori izan zen sorrera. Arrezkero materiala batzen eta hornitzen eta jarraitu dugu, eta gaur egun zek bereizten gaituen. Nik esango neuke formato diferentei emondotzegun lekua, ez da? Ze guk liburuak eta aldizkariak ez gordeten duguz pegatinak, liburuzkak, folletoak, kultura programak, audioak, bideoak, eta horren barruan, bakotxaren barruan egin dugu materialek eurek egin naben ibilbidea, kasetetik hasi, gero zinta laburrak, gero digitalean, argazkietan inbeste, orduen irudiak eta zenbat eta leku gehiago hartu, gu joan gara, gure ikerketetan erabiltzen dugun materiala danez, egokituten materialak eta audiovisualak eta argazkiak eta horreri leku handi emondotzegu. Gordetzen dugu euskal gaia edo hemengo bizimoduagaz zerikusi daukan material mota guztia. Horrek esan gure dau, asko batzen dala, ze hainbeste formatotan eta asko sortzen da. Gero, kudeaketak arazoak daukaz, batez be espazio arazoak, gu hemen konpontzen gara oingoz, baina, oingoz, eta gero dauka hori material guzti hori ordenauta, katalogauta, ondo gordeta eukitea. Hori eragozpen handia da. Guk ez daukagu diru sarrerarik honetarako beregikorik. Inondipe, ez dugu lortzen. Orduan egin behar dugu geure ganerako proiektuen bitartez, edo harik eginala hemengoa horni du. Eta oso lotuta dago dana. Guk etnografiako lan bat egiteko eskatzen badugu, edo egiten baduguz grabazioak edo argazkiek eskatu, gure ondarea edo gure ondasuna handitzen doa. Eta erabiltzen badugu ez da gizelango materiala, aprobetsatzen dugu hori katalogetako eta ordenaute eukiteko. Baina dana egunean eukitea gatxe egiten jaku. Eta, behargin bakarra daukagu momentu honetan onerik kargu hartzeko, eta gero daukaguz voluntario talde bat egiesan itzelesko lana egiten dabena, eta guztiz eskertzekoa euren laguntasuna. Erabiltzailea hemengoa da nahiko aditua esan daigun. Ez da erabiltzaile bat, ez dakit ikastolako ikasle bat. Eta hori asko aldatu da ganera. Hau sortu zanean, ona jente gehiago etorten zan, baina gaur egun gero eta material gehiago dago sareetan eta eskuratzeko moduan. Etorten direnak izaten dire batez be unibertsitateko ikertzaileak eta gauza oso berezien bile etortzen direnak. Bestelako erabiltzaileak egon dauz, ze saretik eta hainbat gauza eskuratzen dozunez erabiltzen dira. Baina bertara etortearena eta hori asko aldatu da. Gero eskatzen dozku ez batzutan beste erabateko eskariak egoten dire, edo egin behar dela ez da gizelango erakusketa. Erakusketa horretan gai baten ganean, edo kartelen erakusketa, edo ez dakiz zer, eta eskatzen dozku ez materiala batzutan. Edo ez da gizelango argitalpenerako, behar dela alako irudiren bat, eta eskatzen dozkue. Edo baimena guk daukagun argazkiren bat erabiltzeko. Era horretako erabiltzailea bada, hori beste erabilera mota bata.
Ze bi komiki ezberdin? Ni ez naiz Mikel Laboa aipatu dugu, bertan egon zinen, sortzaile lanien. Zelan ikusten da? Komikiari buruzko iritzia, galdetuko dizut, Josean, eta zuri iratiri buruzko bai, baina ze bi komiki ezberdin ez da? Egin dugu atzera begirako bide hori, irati bizirik dau, Paul Urquijoren pelikulak ekarri du barriro gaurkotasunera, baina ikusten da, ze ezberdintasun, zelan ikusten zuz, Arkaitz? Iratik da genero epiko batean kokatzen den komikia da noski, ez? Eta uste dut badela ginkana bat, ez? Epikak badu hori. Ja, badaude arketipo batzuk eta badaude gainditu beharreko froga batzuk eta azkenean ebazten da asko bigarren mailako pertsonaia interesgarriak izan da eta Iratik baditu, ez? Galtxagorriak direla, hau eta beste. Eta gero badago baita ere protagonista bat, antagonista bat, protagonistaren laguntzailea, mentorea. Ez orain berri irakurtzen ari nintzalea, ematen dit asko atentzioa horrek, ez? Mentoreen prestigio horrek, eta nola mentoreak agertzen direnean, luxa dela, edo ez badago hor, norbait adine ezberdinetako pertsonaien arteko elkarrizketa bat naturaren klabetik ere irakurri dut, lehen ez bezala, ez? Zen badago Iratin genero epikoaren aldarri hori, baina badago baita ere, gaur egun, behar bada gazteek irakurriko dute, esango nuke, nire susmoa da, naturaren edo naturarekiko jarrerarekiko aldarri baten bitartez ere irakurtzen dela komikia, ez? Horren ez da bakarrik peripezia, ginkana, Juan Luis Landak daukan erritmoa sortzeko, bir sortzeko, geratzeko, orrialde bakarreko bineta zoragarriek egiteko, eta gero apurtzeko gaitasun hori, eta abiada emateko, eta gero geldotzeko, ez? Maixu bada horretan. Baizik eta badagoela baita ere beste hainbat geruzari harreta jartzeko modua. Emakumea protagonista bai, Baita. Bai, esan hasieratik. Nik uste hori ere etorri indala pixka bat, hasieran Irati eta Eneko zian protagonistak, eta nahiko pareko. Baina oso modu naturalean Irati juntzala lekua irabazten. Askoz interesgarriagoa da Iratiren personajea, ez? Behar du Eneko kontraste bezala, baina, askoz erakargarriagoa da, eta nik uste jundala natural bere lekua irabazten. Apurtxuet gogoeta esan diazu, euren komikiari buruzko iritzia, Josean, ni ez naiz Mikel Laboa bezalako, esan duguna, Mikel Laboa bat danot daukagu buruan, ze zaila bebai Mikel Laboa bat ekartzi komiki batera. Ez daula konparatzik bat eta bestea, hau gehiago da formatu estandar batian, komertzialago batian, produktu merkatuari begira indako zerbait, eta nik uste nun dago Mikel Laboa dela monumentu bat askatasunari. Nahi duten, gaizto egin dute, beharrik hauen eskutan zeon, eta zoragarria da emaitza. Ez dakinik, eta jakineko nuke, nola irakurtzen den komiki hori Laboa zeintzan, eta Laboak zer, gugan daukan eragin hori bizi ez dutenen aldetik, ez? Baina Laboa bizi izan dugunok eta maite izan dugunok, maite dugunok, azten desunean komiki hori, eta azten danean hor Blue Berry balitz bezala, oeste urrunean bakeruak eta indioak, nun nago, ze gertatzen da hemen, eta nola eramaten zituzten askatasun horrekin, eta zujutentzea poliki-poliki zuaz Laboa hor ulertzen, eta Laboa hor da ulertzen, irakurketa berri bat ematen dizu, eta gero ditu barruan joia zoragarriak. Euskarri bakoitzak uzten dituen, esan duguna, teknika horiek eta divertitzeko, jolasteko erabiltzen dituzuenak. Bakoitzak zeuen zereginetan bebai, gauza asko eta ezberdinak eginda, Euskarri bakoitzari berea. Dut interesgarria dela horretan pentsatzea, ez? Zinema eskolak eman izan ditudanetan beti ikaslei esaten saiatzen naizen zerbait da, ziur pelikula bat egin nahi duzula. Ez da nahikoa sinopsi bat. Ze pelikula bat egitea oso garestia da. Beraz, behar bada nahikoa da sinopsi bat egin eta ipuin bihurtzea. Edo ziur zaude ez dela telebistako iragarki bat, ezote zara zu publizista izateko jaio, zinegile izateko baino. Generoaren eta euskarriaren pertinentzia egia da, ez dakit nahikoa harreta jartzen zaion kontua ote den, ez? Eta horregatik komiki bat egiten duzunean, uste dut, lehen Joseanek aipatzen zituen, komikiko baliabide eta askatasun horiek erabiltzea dela kontua. Gero, filma egiten dutenean, hor konpon, beste arazo batzuk izango dituzte. Baina, badago zerbait, generoaren pertinentziari dagokiona, importante dena nire ustez, zertan zabiltzan eta
ze kodigo erabili nahi duzun, edo erabili ahal duzun, ze askotan geure burua murriztu egiten dugu, eta ez dizkiogu genero bakoitzak edo euskarri bakoitzak eman ditzaken askatasun guztiak geure buruari ematen, edo importatzen ditugu zinematik komikira, eta beraz zerbait desnaturalizatu egiten da. Uste dut, benetan komiki diren horiek lortzen dutela beraien bipiltasun hori, beraien askatasun horiek erabiltzen badituzu. Bizirik egon daitekena, eta edozein pizgarri izan daitekela, kasu honetan, pelikula arrakastatxo hori izan da, irati filma, Paul Urquijorena, baina zeuen lan bat bizirik egon daitekeela. Hori ere erakutsi du, historia honek guztiak. Hori kontu ederra da, eta opari bada, eta egia da, filmak badituela hainbat kontu, komikiak ez dauzkanak eta alderantziz, eta horrela behar du, ez? Hor badago, aldaketa horren ere uste zentzua dauka, metamorfosi horretan traizio bat badago. Traiziorik ez badago, nekez lortuko duzu genero aldaketa horretatik onik ateratzea. Zebetik geratuko zara komikiari eta aurreko euskarri horri lotu egi, ez? Eta uste dut alde horretatik asko zer hobea dela traizio koherente bat egitea, eta ez fideltasun antzu bat, ez? Eta uste dut alde horretatik Paulek oso ondo asmatu zuela aldaketa hori egiten. Nik traizioarena oso ondo ikusten dut, baina niri mantzen impresio gehiago zen aberastu indula. Badude parametro batzuk, iratiren mundua definitu, xamartuta zeon, horren barruan kokatu da eta hortik aurre egin du nahi izan duna. Eta gauza batzuk erabili ditu, gauza asko ez ditu erabili, eta beste batzuk jarri ditu, bere kasakoak, eta hala behar du gainera. Orduan ikustea, sortzaile, iratiren hasierako zea bezala, ikustea beste irati bat ere bada hola, eta neonek ere hori ere irati da, eta pentsatzea beste batek beste zerbaitien lezakela iratirekin, eta ua ere desberdina izango dela, baina irati izango dela, horrek ematen dizun, ez kasu honetan ematen dizu alako gauza ederra, alako zabaltasun hori. Behar bada beste lan batzutan, jende astea, ez dakit, bere garapenak ez mundu hori oso izan liteke, olako lanik, hori ere segun, zelan da, baina iratiren kasuan, ni bizi izan eta beraste prozesu bat bezala, ez? Bidegurutze kontua ere badela esango nuke, ez? Adibidez, laboara bueltatuz, laboaren kantuen bertsio asko egin dituzte gaur egungo taldeek eta garai guztietakoek, eta hori da, laboa jakin zuelako hainbat leku eta hainbat bidegurutze seinalatzen, naiz eta bera bidegurutze horiek ez erabili. Eta uste dut iratirekin ere gauza bera gertatzen dela. Badaudela hainbat bidegurutze seinalatuak daudenak komikian, eta Paulek erabili dituenak bere norantza hautatzeko, ez? Orduan, arte disiplina ezberdinen arteko elkarrizketa hori ni beti egin zaite gustagarria, eta bada gainera zuk zer horrek neke momentu batean zer heltzen diozu, beste gustoko zure disiplinako edo beste disiplina batzuetako lanei heltzen diozu, eta hortik segi. Leku baketsua eta lasaia dirudi urgainek, baina espero ez dugun eta heriotzarekin zerikusia duen zerbait gertatuko da. Zer ala nor izango da herritxo honi bakea ebatsiko diona. Literaturaren klasikoak direnen ibilbidea ikusiko dugu hemen. Zer hartuko du gizarteak alferrikakotzat? Fernando Reiren itzulpen lanak du erantzuna. Misterioan eta eguneroko ezpaletan oinarritu da Martin Etxeberria poema liburu hau idaztean. Sentsualitatea eta perbertsioa presente egon dira baita hitzen artean ere. Esan diate azkeneko hitza esateko, eta nik nahiko nukena da gonbita egin. Jendeari euskal komikia deskubritu dezan, ikusi dezan zenba gauza dauden euskeraz komikietan, eta ze gauza desberdinak, genero desberdinak, egile desberdinak, tono desberdinak, eta hor norberak arkitzen du, bere lekua, bere gustoko salsa, eta benetan gauza ederrak daudela, deskubrimentu politak egingo ditula, eta disfrutatuko dula esan nahiko nioke jendeari.